Laugarren saiakera baino aipatu duzu bezala EAE mailan egiten da. Bai. EAE mailan egiten da, aurreikusten da gero hori beste nolabaitera lotu daitekeela Nafarroarekin, iparraldearekin, nola? Bai, guk bi gauza esaten ditugu, ez dakite horrela jasotzen diran eros proposamenean, ez? Baina azalpena egiten dugunean beti bi gauza esaten ditugu, ez? Bata da, gu indar independentista bat gera, eta beraz guretzat argi dago ezen estenatok independentzia ez dena behin-behinikoa izan dela. Eta hori horrela esaten dugu. Izan aurreratuena, izan atzeratuena. Guretzat garbi dagoena da, edozein estenatoki, paktatua, ez paktatua, lortua, inposatu egiten badiogu estaduari indar harremanaren bidez eta bar, independentzia ez dena guretzat beti izango da behin-behinikoa, ez? Behin-behinikotasun hori norainokoa eta zenbat iraungo duen herriak erabakiko du eta izan daiteke asko ero gutxi, ez? Hori da egiten dugun lehenengo jabardura. Eta bigarrena, gu nazional ikuspuntua defendatzen dugu eta gure proiektua eta gure xede politikoa Euskal Herri osorako egiten dugu. Baina argi daukaguna da, planteatu izan dugula estrategia konfederal bat, horrek esan nahi du, 3 esparru politiko-administratibo horiek onartzetik guk bide bat egiten dugula Euskal Herri osorako, ez? Orduan, guk egiten duguna hausnarketa da, momentu honetan tokatu da 3 probintzietarako egitea hori. Baina guk argi daukaguna da, adibidez, Ipar Euskal Herrian, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Xuberoan lortu dugu gauza izugarri bat. Eta askotan euskaldunok badaukagu arazo bat lortzen ditugun gauza baloratzen. Baina da, iraultza frantsesetik ona ez da egon instituzionerik 3 probintzietan. Eta orain badaukagu. Batzuk esate dute, ez ditu kompetentzia asko eta bar, bai, baina mapa jartzen du mai gainean. Eta orduan egiten dugun hausnarketa da, han gertatutakoak badu eragina hemen, bai. Eaen lortuko balen Estado independiente bat izatea eragina edukiko zu Nafarroa eta Ipar Euskal Herrian, ziur. Katalunian gertatzen ari dena badu ondorio positiborik Balearesen edo Valentzian, bai, eta positiboak dira. Zergatik independentismoa nolabait ere indartu egiten delako, ez? Orduan, bai, kasu honetan esaten dugu, 3 probintzietakako proposamen bat da, baina gure ustez puzzle nazional batean kokatzen den proposamen bati buruz hitz egiten ari gara.